Zer naiz? Izugarria zen, ja bezperatik denak aidien geunden, eta egun hortan, esnatu patioatea, mango zea zuziriak entzun, hango oiuak, altzunak entzuten zuen, segun zein aldetan zegoen, zein moduloan, saiatzen ginean ikurriñak edo pangata algenuna. Guregan iristeko oiu horiek izan zen momentu oso potentea, eta bai, momentu horretan sentitzen zara herri bagarela. Eta gero txalaparta eta triketixa eta entzutea, eta begik itxi eta noski. Begik busti egiten dira, gaina musika entzuten duzu eta triketixa eta irratian dau. Baina entzutea zuzenean. Naiz eta ez ikusi triketilariak, begik itxi eta esaten duzu. Ostiaz, hor niok, erran iniok. Eta egun horietan gogorrena ere iguntzen da. Pasa dira barrera, pasa dira besteak, eta momentu gogorra zen, baina era berean euforia. Egiten zuen zubilana bat zeren begik istean eikua zen, egan egiteko zure herriarekin, ez da.